Pozik, hau da azkenean emaitza bat, fruto bat, lan sakon baten ondorio bat, eta gaur irradatu dena. Politikoki, ekonomikoki, Jaurlaritzak beti izan du akordioa garrantzitsua direla lortzea, gehiengorik ez daukagulako, eta guk jarraitzen dugu harremanetan talde parlamentari guztiekin, gaur lortu da, gaur irradatu den jarrera ikusi da moduan aurrekontuko onartu gelditu direnean, Pepen eta Pesen arteko, bueno, elkar jarrera hori, ba, astentzioaren bidez, bideratu du ere aurrekontuak onartzea, bide horretatik jarraituko dugu, badakigu elkarlanean, denon artean, aurre eta behar dugula maite dugun herri hau, politikoki, egonkortasun bat ematen dio Jaurlaritzari, eta ekonomikoki, aipatu ditudan moduan, argibide batzuk daude, ondoa jo dugu, eta hortik aurrera, 2014an, askunde hasiko da, aipatu ditudan sektore guztietan.